Kaixo, zemuz geha, zer gabiltza? Betiko kontuei bueltaka. Izbatola asko entzuten dana da, horre, pankartatan eba ipinitetan da, antolatu. Eta, ez dakit, norbaiti antolatzeko eskatzen, ez? Badirudi, gaur artikulu idazten du, Euskitxe Gaztik, berrian, idazten du, ateain du berriak, atea du gaur. Antolakuntzari buruz, zikinkeriaren antolakuntzari buruz, ez? Bere historia kontatzen du, mutiko horreire, kanta gatatzen nahi zeziko. Ama. Ez da gihune da, menpekotasun handi baten gaudela, danok, izarte guztile. Eta orduan, menpekotasunin da honak ez du ikusten zein duen arazue. Harentzako arazue da aurrien duen hori eta behar duen hori, beharrezkuzat duen hori, horren menpedan hori nola edo ala izan. Hori, ez da hila, hori gabe geldigu bintzet, ez? Eta orduan, gure gizarte guztitzere horrela bizi da. Dana daude bere menpekotasunekin. Oso jende gutxi dago menpekotasunetik kanpoa. Gizakitek behar batzu dazkeo, behar horiek azetuta edo behar horien bidien badago oreka bat zangoen duke edo, baina ez menpekotasunik. Eta gaur egunin horrela gaude. Honek izaten du zikinkeria antola berdala, ez? Osea, Euskitxe Gazte honek zikinkeria antolatua. Zerren kontra eta olako zerbait, garbitasun etereuena eta nahi zen olako bitzitu. Hontxe, inor ez da gizonezkue o emakumezkue batzuntzat, eta gero emakumeztasunezko gizartien alde o feminismoa, izango ditzeke emakumezkotasune, izango ditzeke feminismoa, feminidadie. Benetan han berie dana, ez? Baina azketa honetan, bakutxe bene sinizkerietan eruite dago, hor dago sinizkeriek dira, benetan, menpekotasun. Eta ze sinisten nahi naiz ni galdetzen, oso gutxire galdetzen dute hori. Ze nahi ni sinisten nahi beharrezkoa nigen neuretzako, edo gehiago dago zulu baten zartute ez jendia, eta ez daki, hortxe du. Eta bere burure ez du ikusten, gehienak ez dute ikusten ez, bere burua. Ze bidetan dihun eta nola dihun, ez du, bestik ez du somatzen, Horretik dago sinizkerietan, leheno religioa, betatzen religioa. Ez, zea izan sinisten, hori da zure religioa. Hori da nire religioa, zea inaiz nik, zematen jo zalantzak jartzen dazkinik kontu guztiei. Beharrezko, lehentasunek, nola jartzeik nire lehentasunek. Ikustegu da, idazten edan jende guztile, gaur egun, euskal artikuluek, abar, eta egiten dien gauzei ikustegu dira, Eta erakusten dute, egoera hori, ez da, nire nahi, baten nebalen maudu salto egin, ez dakit, zuaitz horren gainetik bera eta horrek edertasun edugula esateko, bingo, eta nizin nahi esateko, ez iteko. Beste hauza da, ekintza horri buruz iritzile bagote dudan, ez? Eta nola ikusten dudan hori, beste Euskitxe Gazte honek izaten bezala, ez? Marikita aitatzen du eta marikoira aitatzen du bere idatzeien.
nola ikusten ditugu horiek. Beak ikusten dituen bezala hitz horiek bestik ere ikusteko erik. Ez, o eskubidie ez, bakutxik ikusten du aldun mogun. Eski ganta horiek, aldun mogun. Eta horrekin hartu behar da bizket. Eta benetan maitasunezko, benetazko danari buruzko ikuskera egoki baten bideko jardunien, ez? Sartu bakoitze, ez? Hor ikusten denik garrantzitsu, gaztiei eta ozenei izateko, ez? Azkenin, bakoitze bere burun ikusten dulako hori, ez? Eta nire nahi zoin jaiotako, Eta gaztiekin ibiltzen naiz, atzoen guztiek gaztiekin pasadet, eta danok berdinegea, danok mundu berdinin gaude, danok arazo nagusi baten gaude, eta gaur kantu bat entzun dut, hor karaokea, euskal karaokein ipintzen duten hauetako, eta olaia ziarten hau uste dela, izenak eta junitzen zaizken nahi, baina, eta idatzien du gaina, ez? Bere kantu horrek, hor kantatzen duenak agertzen du gizadilei gertatzezakun arazo nausile, ez? Eta Euskaldunek horretaz jabetu berkoen duke pikin bat gehiago, ez? Eta arteari buruz zioten dien horiek, ez? Michelangelo eta bar. Ikusi, ez? Beste badala horrela dagoen beste zea hori, ez? Gizadilei, jainkukin ikutu baten agertzen dana, ez? Arazo larria da pentsatzi jainkungandik banaunde gaudela, banandute gaudela. Hoxe da, arazo nagusite. Eta pentsatzi jainko hori ez dela betetzen, ez? Ez da, azken baten gu bere baitangea eta bere izanien, eta izan hori maitasun izango du gehiena, baina bueno, hori da azmain berdago, ez? Joko hortan utxita gaudelako bere gandik, ez? Izen berreko, ez? Eta horreta ez geha jabetzen, ez? Ezin dule, jainkungan digen inoa, jainkungan gala beti, baina banandute uste duen horrekin, guztiek eta sinizkeriek. Besti ez dago. Eta egile. Batzuk gezurra dira, eta besti egile. Baina, bueno, hemen jarraituko dugu. Etxera buelta arte. Gure ustetan. Venga, ondon da bili.